Ongi etorri gure obradorera, gu hemen hasi garaia errezeta egiten, gure amamak eta amak egin nahi duten turroia. Oso errezeta erreza da, oso gozoa, eta seguramente hasiko zarete zuen etxetan olako turroi bat egiten. Bueno, lehenik eta behin, rapea prestatukoet, katz pixkat botakoiet, eta gero pipero beltza baita. Eta zuzen rapea hemen sartu, eta hor dakat ja lapikua prest, 75 gradutan justo irekiten 10 minutuz. Horrela oso goxua gatukoa. Bueno, Joseba, ikusizu ez, azearrai puska, zarozkoa gainea, ikusiko zuzu goxua. Hau, egosita dagoela, bulta eta bulta zartaian, eta hasiko gara gelatinakin. Gaurko errezeta oso erresa da, izango da hamburguesan antzeko bat, baina odolkiakin egina. Puskatu iten dut. Normalean, errezeta hau aholkatzen dut, hau nitz nire bezeroei, da erresa da plastilina bezala aurrek jostatzeko, gauz bat desberdina. Gaur prestatu behar dugune da ondoakin eta fuarekin, gure mermelada bateaz, saltza agridulzeaz, olako plater, txukun, gozo eta fenomeno dona. Hasi gara tipula potzatzen, ja listo dekogu, ondo erregozita, horreri botakotzagu arabi mermelada eta gehituko moden asko vinagre apur bat eta zagardoz pizka bat. Ikusko zuen zelako saltza ona, gozu eta errezadan etxeko. Beno, Joseba, gu konfiteroak ez gara, mermelak egiten ditugu, baina olako zerak ez ditugu normalean, bueno, nik ez ditut normalean egiten, orduan oso gorra ez izan, bale? Eta orain, kaparen gainean, dekorazioa doa. Tapa honetan, bakoitzaren imaginazioa da behar dana, eta esku txikiago batzuk ere. Ni apur bat esku handiak ditut, eta ez naiz finegia. Horrela egiten dute etxean, eta horrela egingo du nik. Hemen den aprobetxatzen dugu. Erabili dugun tomatearekin, egiten egia agar-agar bat. Agarra bota diot, gatza de baita, eta kriston gelatina goxoengo du. Así que, ojo, alta cocina! Gelatina ja prest dakat, arraia bai, orduan ja mermelada jarriko platera, bai, eta hasiko da ja dena plateratzen. Begira, pelotatxoak egin, hogi birrinduan pasa, eta zartainara. Ez da nire lehen da biziko programa ETV-en, egon nintzen dela egun urte batzu konkurso batean, eta berriki Josebakin prestatu genitun kreps. Orden Joseba, badakizu, portatu. Adorneukogu saltziegaz. Hori saltza hori, arranda nuena, inoz Gabonetan eta eitzen daben, eta akorden da Santo Tomas azokako hori saltzen gauzela, jente asko getortezan, da dintanari izatetzen, jode, honera zein-zeinke, saltza bat, txarrizientzako, solomiloan dako, paikientzako, konfit, olako okelantzako oso aproposadana. Bueno, eta hemen daukagu turroia, 2 minututxo behar ditu oraindik labean, sartu aurretik ja kriston pinta ona dauka. Eta beste aurkariei, kontu zibili, aber zer ateratzen den hemendik. Ama, etorri honea? Zer? Bueno, zer ditu zaizu? Itxurona daka, ez da? Bai. Bale, guazen azkeneko txantxa batatzea. Joseba, begira ze plater goxua. Gainetik emanen diogu.
mermelada tipula ondoekin. Gainera, ondo guztiak dira guk bildutakoak, ez dira izoztutako jutaik, dire hemengoak. Begira, zein erraixa, platera prest, probatuko duzue, eta Joseba, azokan ikusiko gara. Joseba, badakizu, honako mermelada honekin, zuen reposteriarako eta bar, badakizu nun dauzen, badakizu nun gauzen, eta nahi baduzu gurera etorri.